Hori, egunon, eta ongi etorri guztioi, Udako Euskal Unibertsitatearen 50. Udako ikastaroaren hasierako ekitaldeera etorri zareten guztioi. Egunon, ongi etorri. Hemen gaude, saio honetan, Kepa Sarasola, UEUko zuzendaria orain, eta Ane Sarasua, UEUko idazkari nagusia urte askotan ja. Eskerrik asko, Kepa, zalantzari gabe, egun berezia da, gaurkoa guretzat, UEUkide guztientzat, ez da, pozik gaude, data borobilau, urteurren borobilau guztiekin, zuekin, ospatzeagatik, azken finean 50 urte ez direlako egunero betetzen, ez da. 50. Udako ikastaroen irekiera ekitaldian gaude, 50. edizioa, Udakoen edizioa. 1973ko abenduak 28 irailak 8 bitarte izan ziren Moriz Rabelen ikastetxean, Donibane Loitzunen lehen edizio horiek, 1972 urteetan, Baionako kulturazteetan hasitako bidearen lekukoa hartu zuten talde euskaltzale batzuek, eta beraiek hartu zuten ardura hori, ez? Lehen Udako ikastaroak antolatzearen ardura hori 73an. Ipar Euskal Herrian sortu ziren, eta oso garbi geneukan 50 urteko ibilbide hau irudikatzeko eta 50. Udako edizioen data borobilau eta urteurrena Ipar Euskal Herrian ospatu, ero bintzat hasiera ematea nahi geniola. UEUren historian, 50 urteak ere, beste mugarri bat izango dira, eta baitzaki ezin hobea orain arte egindako lana, eta oraindik egiteke dugun guzti hori azpimarratzeko, zabaltzeko eta gora ipatzeko, ez da. UEU, askotan esaten dugut ez gara aspertzen, egitasmo kolektibo bada, talde oso bat eta proiektu, talde handi bat dago proiektu honen atzetik, eta gustatuko litzaiduke urteurrena horretarako baliatzea, ez da? Alde batetik ospatzeko, urteurrena ospatzeko, ilusioa transmititzeko, logoa, alaia, indarra, ez da, aurrera jarritzeko indar hori, ez da? Lan asko sortarazten du urteurren batek, baina indarra ere ematen du eta aurrera jarraitzeko gogo hori, ez da? Bestetik, proiektuaren inguruan gaudenon, proiektuarekiko atxikimendu hori, ez da? Eta proiektuak etorkizunean izan nahi duen hori elkarrekin irudikatzen eta hausnartzeko eta gure helburu eta erronka berrietaz hitz egiteko. Eta gero, kanpora begira egiten dugun horren erreferentzialtasuna, gehiago lantzea, eta inguruan ditugun unibertsitate, erakunde, instituzio, eta gure orbita inguruan dauden, eta hau ere posible egiten duten eragile eta instituzio guzti horiekin konplizitateak, aliantzak eta ehuntzea, ezta? Arro gaude, egindakoaz, 50 urte dan ez da izan erreza, baina arro gaude eta harrotasun horretatik aurrera begira amesten jarraituko dugu elkarrekin. Eta, Kepa, ez dakit, zer egin dugu 50 urte hauetan? Emaitza oso paroa da. Katarata bat botako dugu orain. Hasi ginen ikastaroekin, itzaldiekin, hasi ginen larraunarekin gero etorri ziren topaketak, jardunaldiak, apunteak, liburuak, etorri zan markeskua. Gero etorri ziren aldizkariak, gradu ondokoak, eta inguma, web zerbitzuak, buruzkak, unibertsitatea.net, artizarra, etorri ziren txiotesia, tesiker, ikergazte. Etorri ziren irakaskuntza online masterra, etorri zen goi mailako online ikastetxe nagusia. Usta ikaragarria da, urte hauetan lortu duguna, eta argi eta garbi, gutxi behar da, frogatu dugula Euskara Unibertsitatean naturaltasun osoz erabil daitekeela. Zalantzan jartzen zen hori, orain dela 50 urte, hori frogatu dugu. Eta denetari bizi izan ditugu 50 urte hauetan, unelatzak ere izan ditugu, baina UEU momentu honetan tinko dago, fuerte. Hainbaten artean egin dugun lana ospatzea dagokigu gaur, baita parte hartzaile guztiei, hemen zaudetenei eta ikusiko dutenei, eta haiei eman behar diogu, eskerrik asko. Eta aurrera joateko, guk UEUren nortasuneko ezaugarriak
aurrera eramango ditugu. Zeintzu dira gure nortasunak. Unibertsitate nazionala nahi dugu. Euskal Herri osokoa. Euskalduna. Herritarra. Kalitatezkoa eta gertukoa. Eta baita aldala beti ikutu ludiko batekin, jolasgure batekin, holako erronka fuertei ekiteko beharrezkoa data. Bai, kepa, zaila da, 50 urtetan egindako guztia zerrendatzea, hainbeste aurpegi, hainbeste pertsona, hainbeste sare, ezta? Gainera, esan bezala, oztopoak izan ditugu, zailtasunak ere, baldintzak ez dira beti berdinak izan, baina zuk esan dakoa eta zu entzuna gero, uste dugu 50 urte hauetan egin duguna ikaragarria izan dela, eta egindako hori azaltzeko, uste dugu hizlari egokiena ekarri dugula gaur, ezta? UEU, 5 hamarkada darama UEUk euskara eta unibertsitate munduak elkarren artean elkartzen eta bien arteko zubiak eraikintzen. Eta eraikuntza horretan, 5 hamarkada hauetan bidaide paregabea izan dugu eta gainera kepak orain zerrendatutako eta UEUren balio izaera eta ezaugarri horiek ordezkatzen dituen pertsona dela iruditzen zaigu. Jose Ramon Etxebarria, Bilbao, Euskal Ingeniaria, Fisikan doktorea, irakaslea, euskaltzalea, idazlea, itzultzailea, eta nola ez, UEUkidea. Iruñeko 2017 Ikergazte Kongresuan, 2017an, katedralaren eraikuntza, ezta? Eraikitzen ari gara, eta katedralaren eraikuntza hitzaldi zoragarriz bat, entzuteko parada izan genuen, eta berau moldaturik gaur aurkeztuko diguzu, ezta? Beraz, nahi duzunean, txalo bero bat, Jose Ramon Etxebarriari. Bueno, nizutik egingo dut, eserita ez da mugitzen. Eta esan behar dugu bat, posa ez da la magnitude fiziko. Posa magnitude fiziko ez danez, ezin neurtu daiteke. Neuria da neurtezina eta izugarria zuen aurrean hitz egiteagatik. Bueno, eta aurrela, hasiko naiz nire errollotxua. Nik ez dakit etorkizunari buruz zer gertatuko den, baina kontatuko dut nire historia UEUn, eta zergatik nauen hemen. Eta bideo batez, gauza askota, segura asko gogoratuko zaete, UEUn egon zaretenok. Espero dut gustatzea. Titulua, katedralaren eraikuntza. Horretan UEUkok trampa indidate. Nik zergatik titulu hori esplikatuko dut. Oin dala 25 urte, UEUren 25. ekitaldia egiteko zala, eskatu zidaten artikulu bat. Eta idatzi nuen artikulu oso simplea, UEUren arrobia, deitzen zen, arrobia badakizu zer den. Langileak dauz, harriekin lan egiten. Gustaztu zitzaien batzuei, eta orduen oin dala 5 urte, okerrezpanago, ikertzaile gazteen aurrean impresionaturik nengoen, egia esan da, lotxaturik eta eskatu zidaten hitzaldi bat. Eta gainera eskatu zidaten horretaz hitz egitea. Eta okurritu zitzaidan titulu, katedralaren eraikuntza. Esplikatuko dut zergatik. Eta orain trampa indit UEU berriro, beti, maite duenak maite gaitu, eta ni maite ditut eta onartzen ditut trampak. Eta eskatu dit titulu bereko hitzaldi bat, enuen errepikatuko lehengoa. Eta zer egin dutan, hartu ditut hango elementu asko, baina moldatu dut zuentzat. Beste modu batera. Beraz, diferentea da. Eta horregatik hau da, bigarrena. Zarrera hitzaldirako prestatu dudana. Bueno, hasiko naiz. Gustuko baduzuen. Eta ni liatute nahi zenez, bakatu, ipiniko dut erlojua ia errespetatzen da. Ordu erditzu. Saiatuko naz, 11etarako amaitzen.
ordu erdi eman didazu. Zuena da errua. Bai, hala, guazen. Katedralaren eraikuntza, aipatzen dut, ikergazte 2 izen zanean emandako hitzaldia da. Bueno, Iruñan, hemen dana da simboloa, Iruñan, eta edo zer gauza. Orain eskatu didazue, Biarritzen, Biarritz be, ez da edo zer gauza, beste simbolo bat da. Eta orduen, abiatuko naiz, UEUko arrobiko langileen metaforarekin. Metafora zarra da, ez dut nik asmatu. Zer dan? Ontsi ikusiko dugu. Bueno, hau ez dakit ondo ikusten dan, ze igual argiak ez ete dion kalte egiten, baina bardin dio, funtseskoa ez da argazkia bera, ideia baino. Arrobi bat da, maite dodan arrobi bat, nire gurasoekin eta lotura duelako, gaina harri gorria da, Vatikanon ere dagoena, eta hau da, Ereñoko marmol gorrizko arrobia. Simbolo bat, niretzat. Bueno, eta orduen zeitzen da arrobi baten, arrobi baten harriak atatzen dira, biztan danez. Baina arrobia nok ataratzen du langileak. Baina langile guztiak ez dira bardinak. Eta bakotxak arrobian harria iterakoan ideia badoka. Badat bat, oso simplea, nahi du egin harri erretangeluar perfektu. Esate baterako, honelako harri bat. Hori importantea da, ondo egitea. Gauza guztia dira. Eta bere helburua da harri perfektuak egitea, gero bata bestearen aluan egin da, beste tipu batek esata, nik horma egingo dut. Hormaia beste konzepzio bat da. Horrek deuko beste proiektu bat. Eta badaude beste batzuk, gitxi batzuk edo asko bardin dio. Ez da kantidade kontua. Nik katedrala egingo dut. Harriekin? Claro, katedrala eginen behar da. Ja proiektu serioa da. Beraz, 3 mentalitate, eta nik uste dut hemen zaudetenok, gehiago zaretela katedralaren proiektukoak. Uste dut, egongo da baten bat, konformatzen dana horma batekin, hori be, duina da, Bale, orden, ni orain nator, ia katedrala nola doan, ikustera eta erakustera. Eta horretarako kontatuko dut, katedrala egiten, zer egin dugun. Nire izenean joango da, baina hau lehen esan du oso ondo hanek, hau kolektiboa da. Bai? Ni naiz bat. Bueno, ze katedral egingo dugun, importante da. Katedrala izan daiteke estilo askotakoa, zein da gurea. Bueno, hori da. Orduen, nire katedrala deitzen da Euskal Hezkuntza Sistema propioarena. Horretarako nahi dut katedrala egin. Euskal, hitz bakotxak hemen bere balioa du, saiatzen naiz pentsatzen, Euskal Hezkuntza Sistema propio. Zer dan hori, ez dakit. Bueno, eta orain kontatuko du nire bizitza. Zergatik nagoen ni proiektu horretan. Bueno, aspaldiko kontua dira Euskal Herria kolonizatzekoak. Aspaldikoak. Hezkuntzan eta hizkuntzan. Frantzian, esate baterako, atarako dut, iraultza frantsesaren garaietako Gregoarek esandako zerbait hemen frantsesek miniko dut, eta esaten zuen, hauxe, enaz hasiko frantsesez alen, neko txondo dakit, on peut uniformer le langage d'une grande nation. Bon, mais dans une république une est indivisible, l'usage unique est invariable de la langue de la liberté. Hemen gauzasko esaten dira. Hori espada kolonizatzea, esango didazue, zer den. Behartu egiten du lur osoa, bat, borratu egiten ditu herri guztiak, 2, ezin da zatitu, eta 3, gainera hori askatasunarena da. Joe, ni horrek mindu egiten hau. 2, baina Espainian beste horren beste. Espainian, Kadizeko konstituzioarekin batera zita, lehenagotik bebai, nik hartu ditute referentzia batzuk. Eta Moyano legea, hau da klabea, 19. mendearen erdialdean, diosku, el plan de enseñanza pública será un uniforme. Nik uniforme hitza ikusten dudanean, ja dardarazten naiz. Dana gara berdinak, edo egin nahi gaituzte berdinak. Uniformeak esan nahia dauka, uniformizatu egiten gaitu. Debe ser una doctrina en nuestras escuelas, una.
Y unos los métodos de enseñanza. Eta danetan sartzen da, a que es consecuente que sea también una lengua en la que se enseñe. Y para que no haya dudas, que sea la castellana. Bueno, definizio berik ezin dut topau kolonizazio kulturala zer dan esateko. Hoi, frantsesek eta espainolek erakutsi digute, zuek ez zarete ezer, eta zuek zerbait izateko gu bezalakoak izan behar duzue. Ipar Euskal Herrian eta Euskal Herrian. Orden, claro, hori holan dagoenez, bai Ipar Euskal Herrian eta bai Hego Euskal Herrian, hori nahi dut, simbologia honekin, hitz egin nahi dut hitzaldi honetan. Prozesua nola ikusten duten nik deskolonizazio. Bale? Eta nire esperientzia kontatuko dutzuet uren bidez. Bale? Mendetako ekimena danez, orduen, guk errelato propioa sortu behar dugu. Hitza dire gaur egunekoak, errelato. Memoria oso importante da. Nondik gatozen, zer pasatu zaigun, hori ez dugu sekula astu behar. Ez bakarrik hezkuntzan, historian eta bizitzan. Kanpotik eta kanporako konta ez dezaten, hori interesatzen zaie beste guztiei. Hori ez. Eta gure memoria historika ditiko, orduen nik nahi dut hezkuntza sistema euskaldun propio osatzeko prozesuaren memoria landu. Eta horretarako, etxatuko ritu, beste metodo berik, nire historia kontatzen. Bale? Orduan, lehenengo puntua ikastola mugimentua eta euskalgintza hezkuntza sistema propioaren abia puntuak. Ni Bilbora joan nintzen, nire edadea, ni 58koa naiz, beraz 17 urterekin joan nintzen Bilbora. Eta Escuela de Ingenieros Industriales, oso famatua zen. Frankismo sakona. Bilbo Espainiako Valladolizen menpe zegoen. Askorbe ekonomikoki, askorbe importantea zen Bilbo, baina zigor modura han ez zuen distrito universitariorik. Ez zegoen universitaterik. Valladolizen, behitu nun dagoen Valladolid, oso urrun, haien menpe geunden. Ikasketa guztiak erderaz, normal. Besterik ezan existitzen gaztelaniaz, noski. Bilbo, eremu kolonizatu. Kalean, euskera arrotz. Esan entzuten berba bat ere. Zekitenak asko zeuden, baina bildurturik. 75 ari naiz, eta ni deserrian bezala. Ieslari modura nengoen ara iritsi nintzenien kasu hortan Eibartik. Bueno, baina, beti egoten da bainaren bat, eta beti egoten da argi izpitzuren bat. Ikastoleia abian ziren Bilbon. Lauro, Carmelo, ni Santutxukoa naiz, Carmelo Bilbon zegoen. Antxe ezagutu du gero bizitza osoa. Eta naiz eta, bueno, hemen alegal, ilegal, uste do koldo ikusi dut dala, eta ze joko iten izen dugun guk hori alegaltasuna eta ilegaltasunarekin, hori da, batean. Baina, herri mugimendu bat zegoen Bilbon, txikitsue. Euskalgintzako gau eskolak. Eta, klaro, ze pasatu zen? Hor zebiltzatenak, harrapatu egiten ginduzten estudiante gazteak, euskerak, geniekinak, eta hor sartzeko. Eta nik sorte izan nuen olako baten jeusteko. Eta orden hor hasi nintzen, azteko bat ni alfabetatzen, deskolonizatzen nire burua. Ze konturatu nintzen, kolonizatuta nengoela. Konturatu nintzen. Eta Euskaldunen alfabetatze kanpainetan hasi nintzen. Bale? Hor irakasle, euskera bizitzako arla guztietara, erabaki gendun eraman berzala. Konturatu ginen, 17-18 urterekin ja, giro bat zegoen Bilbon, izkutuan azpiti zebilena, eta esan gendun, hau, ez da posible. Euskera nahi badugu egin, edo balio du danetarako, edo ez du ezetako balio. Hori esan gure printzipio, behitu ze simplea. Danetarako behar du. Bueno, eta orden horrela, karrera amaitu nuen, eta garai hortan, hori baino lehentxo, Espainiako gobernuak 1978an Unibertsitate Bilbao sortu zuen. Derrigor, ekonomia kontuengatik eta historiagatik, gobernuagatik. Bale, baina kolonizazioarekin segitzeko. Noski. Eta ni hasi nintzen 1971an, lanean, ja karrera amaituta, Universidad de Bilbaoko Facultad de Ciencias berrian, antxe hasi nintzen lanean.
erderaz noski. Lehenengo egon ginen Bilbo, nautiko eskolan, eta gero Leioako kampusean. Hauxe da Leioako kampusa. Bilbo, hauxe izan unibertsitate berria ingo zutena, eraikitzen hasi ziren, gu bezala katedrala eurek eraikina. Eraikina importante da. Oso importantea. Hauren ziren lurrak, mendian, galduta. Ez gintezen joan Bilboko kaleetara protestatzera. Hementxe prozesua, ja kasik eginda, eta gero, hortxe dau Leioako kampus ederra gaur egunean. Bai? Eta, baina niretzat, horize izen zen lehenengo pauso. Unibertsitate kolonizatu batera joan, Unibertsitate Espainol batera joan, eta derrepente agertzen da, bum, bombazo bat, Udako Euskal Unibertsitatea. Bomba bat, guretzat. Deskolonizaziorako ekimena. Hori da niretzat, zer izen zan garai hartan. Jaro, Bilboko mundu txiki horretatik, horietako gauza batzuk gertatu ziren. Ipar Euskal Herrian hasteko. Baionako Euskal Idazkaritza. 16 urte nituela, izen zan, ni 17rekin sartu nintzen saltza honetan, eta esan hori Baionako Euskal Idazkaritzak atara duia euskararen batasunerako proiektu izugarria. Guretzat oso funtzesko izen zen, hori da bidea. Eta garai hartako gazte asko, Bilbon gendenak, zesango izut, Xabier Quintana, antxe zegoen Gabriel Aresti, antxe zegoen Alfonso Irigoyen, esain gazte, baina hoiet danak horren apostua, eta Txillardegi, hemen zegoen iparralden. Gero 78an Arantzazuko biltzarra, beste pausu bat, kontxo, apuntatzen gara, dana onartzu gendun, dana, esaten zuten guztiago konforme. Ze etzan detalia importantea. Importantena zan, ia batasuna ingo zan, ze bestela etzeuen zer eginik. Hori zan, ez da begiratu behar, ze detalle eta, niri, bardin dit. Arauak, erabaki bat, bardin da. Baina bat, erabakitzen bada, segitu, kontuz. Disiplina bat behar da. Eta beste bat Katalunian. Katalunia beti presente dugu. Problema berbera zeukan. Universitat Katalana destiu, toma, 1978. Eta ja hasi ginen enteratzen, Katalan itxen dute, ez dauz gu bezain beste kolonizatuta, linguistikoki, bestela ez daki politikoki. Baina, eredu hona da. Eta horietan, derrepente, hemen, lehen aipatu dituzte, Baionako kultura azteko kontu horiek, aurretik, 73an Udako Euskal Unibertsitatea antolatzen da. Nik orduen 25 urte egin berriak. Ja eskondutan nengoen eta ez dakizer. Eta erabaki nuen, bide oso interesantea sortu zutela Udako Euskal Unibertsitatean. Nortzuk? Aritxelar. Aipatuko ditut gitxi batzuk, baina niretzat inpaktatu nindutenak. Ez dugu esan nahi besteak txarrago zirenik. Sarriton, ze diskurso zeukaten bi hauek. Eta gero ze sendotasuna, klaro. Persona helduak, Ipar Euskal Herrikoak, euskera ederrean, nik gozatzen nuen Sarritonekin batez ere, zan gozada bat. Carlos Santamaria. Carlos Santamaria beste importante. Ego Euskal Herrian, baina hau zan, oso aurrera sale olako gauzetan, eta babestu egiten gintuen gazteak olako ideatan. Eta zer esanik ez, Txillardegi. Txillardegi klabea zan, idazkaritzako gauzetan dokumentuetan. Eta guretzat zan erreferente ez bakarri linguistikoa, baita politiko eta bar. Eta Jean-Louis Daban, hoietatik biziri dagoen bakarra. Eta eukin nuen aukera, Don Iban Eloizunek, hauet danak, aurrez aurrez zuekin bezala ezagutzeko eta berbaiteko horrekin eta horrek motibatu ninduen ikaragarri. Segitzen dugu. Orden, ja, sartzen gara uegun eta jartzen da prozesu bat. Eta ederki dator orain Martin ona, ze hain zuzen ere Martin sinkronikoa zara. Etorri zara ipatu behar zaitu danean. Bestela hartuko naben pena ikaragarria. Ikusten dozuenez, hau nire lagun ondia da, zer esanik ez. Baina,
hemen aurrean daude hainbeste zuzendari, UEUkoak, idazkari, ez dakiz zer da bakin hor, ez ditut aipatuko. Oso majoa dira, beti da arriskua bat ema fallatzeko. Baina, aipatu nahi ditut bi persona, espezial, bata hildakoa eta beste bat. Niretzat hauek izan ziren katedralaren lehenengo obra maizuak. Bakizu obratan, baten bat egon da, kudeatzen duena obra, organizatzen duena, bueno, bat, Ipar Euskal Herrian, baitu horre montajean, Don Ibane Loitzunen eta Ustaritzen 4 urtetan nola astu Manes Goienetxe. Honek, Manesek, hain zuzene, berak sartu ninduen, ni umemoko bat nintzen, sarren artean. Baina, isile, baina oso fine. Dana esan da. Eta gero, erabaki gendu nien, Ustaritzen, Ego Euskal Herrira joan behar zala, hain zuzen ere, baldintza politikoa diferentea zirelako, aukeratu behar zan, Ipar Euskal Herrian, igez, eta gizeren gandiz, geiztokeria, hain duk, Martin, Ipar Euskal Herrira etortzeko, ieslari bat tipua eta Martin Orbe. Eta hoia da nire bigarren obra maizu. Beraz, eskerrik asko etorri zarelako puntuan. Oso puntuala izen da beti, hori behegia da, Bale. Bueno, zuretak. Eta besteak ez izan enbidioso, baina holan. Bueno, eta zer egin zuen, lehenengotik, poliki, hau da lerro jarraitu bat. Fisika dakienak eta matematika dakienak jakingo du zer dan. Bueno, alde batetik, jakintzarlo guztietako irakaskuntza eta ikerkuntza bultzatu nahi gendun. Jakintza arlo guztietako. Bardin da. Etortzen bazan bat, ez dakize espezialidadekoa, venga, aurrera. 2. Eta bestetik, hori finkatzeko behar zan administrazio bat, idazkariak. Bueno, zuzara momentu zorko ordezkari, baina hainbeste idazkari egon dire UEUn eta lan egin dabenak, eta Martin Buruan, eta beste batzukaz, horiek funtseskoak izan dira. Eta gero, barne harremanetarako hizkuntza funtseskoa. Barne harremanetan euskera, punto. Eta besterik. Ez bakarrik deskolonizatzeko, baizik eta saiatzeko, eta gero konturatu gara egingarria dela. Zelenengo esatezen, administrazioa, hengo dituzu kontabilidad. Dana, iten da euskera, ez da binolako pegarik. Baina saiatuen behar da. Bale. Eta gero, azkenengo puntua, lurraldetasuna. Ze horre, ez da bai dago gorra izen zan, zergatik joan ginen Iruñara, eta ez Eibarrera, ze beste batzu nahi zuten. Naiz eta orain Eibarren gauden. Bardin da. Horregatik funtseskoa zan, bere barrutian Euskal Herri osoa hartzen. Hori argi eduki dugu beti. Bien, bale. Baina ze pasatzen da? Gure proiektu ez alabakarra, Euskal Herrian. Euskal Herrian beste proiektu batzu zuden. Bat, importantea egon zan Euskal Herrian, Distrito Universitario Basko egiteko. Interesante izen zan. Esan euskera duna, baina euskal zaleak zeuden, asko, baina 4 provintzia bat. Espainia ez da tontoa. Eta orduan, Espainiako transizioaren zurrunbiloan, hasi ziren jugada, ze konturatzen. Eta orduan, lehenengo guze bat, egin zuten Universidad del País Vasco Euskal Herriko Unibertsitatea, 1980an, gu baino berandu hori, problema etorri zan gugen delako, ez kara konturatzen bakarrik egotearekin ze efektu dukun. Ze besteak, sentitzen dire gure eremupean, bebai. Orduen, Araba, Bizkaia eta Gipuzko alde batetik, eta tapa egin zuten kampus elegantea, Donostiakoa. Donostiakoa, Leioakoa, eta gero Donostikoa. Eta bestetik, 87an Nafarroko Unibertsitate Publikoa. Jazta, partitu dugu. Ebaki dugu Euskal Herria bizatitan. Hauek izorratuta dagoz. Vale? Bueno, eta egin zuten, eraikin ederra, honeia katedrala iten zuten, dirua zeukaten. Guk ez deukugu eraikinik. Bueno.
baina katedralaren planoak desitxuratzen hasi ziren. Eta orden asunto esan, eta guz egiten dugu, segitu bai alez? Segituko dugu, bale? Aber, zelandoa zen, harin ibiliot. Bueno, orden, lehenengo gauza, testo guztiak euskaraz egin behar dira. Ez da nahikoa klaseak emoteak, klase. Eta orduen, UEU sortu zuen zerbitzu bat argitalpengintza izugarri bat testu guztiak euskaraz egiteko. Eta nire ustez horre behartu du gero EHUk ere gauza bera itera. Eta espetzau, medio asko begitxia horrekin askorbe produktibitate handiago aukidoguk. Landu behar gendun terminologia, fraseologia, lehioako zetakaten, bai horretarako bazeuden estudianteak, lehioan. Gu genden UEUn, baina aldi berean Unibertsitate Publikoan genden. Inkordiatzen, lehioan, Donostian, ekateak, hemen badaoz, hane ondirenak. Gero torri zinen, UEU, Elujar, UCEI eta bar, eta horredana molestatu iten zuten, baina azpiegitura ipinten zuten. Eta gaur egun bostuen liburu, baino gehiago ditu, universitarioak, UEUk, errekonozimiento ofizial espezialik gabe. Eta dire, besteak bezainonak edo beak. Hain zuzen ere, ze pasatzen dan, unibertsitateko irakasle asko nahiago dutela publikatu dugu, neuk esate baterako. Nahiago du. Bueno, eta hemen dator eztabaida principal bat. Lingua franca. Oin dana da moda, dana da inglesa, gope badakigu, eta frantsesa badakigu. Hori, hizkuntza jakitea ona dela, niretzat evidentia da, lagungarria da, informaziorako, baina hori da zera universala izatea. Problema da, esate dute, lingua franca da, eta universala da, franka dalako. Kontuz. Lingua franca ez du esan nahi universala. Praktikotasun baten eremuan, ondo dago, jakitea, erabiltzea, baina universaltasuna ez datorki hortik. Nondik? Claro, ikerketaren emaitza guztiak inglesesen bedia. Claro, ikergazte orduen zetako dugu. Bueno, kusiko dago, ez da bai da, Nik esaten doni pentsatzen dutena, eta zuek hartu nahi duzuena. Pentsatu. Imperioaren lingua franca ote da universala. Problema esaten ez dana da, lingua franca hori imperio batena dana. Kasu honetan imperio amerikarrarena. Kurioso da, Europa guztia sartu dabe inglesarekin, eta gero inglesa joanen dire Europatik. Hori adar jotze bada, totala. Bueno, ene ustez, universaltasuna beste gauze bada. Universaltasuna da, irakurriko dut, jakintzaren universaltasuna ez dago hizkuntza bakarra erabiltzean alderantzizko konzeptu hauetan baizik. Hizkuntza guztietan adieraz daitekeen jakintza eta zientzia horiek dire universalak. Diferente da, Hemen itzulpen gintzarekin eta beste gauza batzuekin. Ez deigun nahaztu konzeptua, nire ustez. Bale, orden UEUk zein dauen? UEUk egin du ikerkuntza bultzatu euskeraz ere. Bale, lingua navarrorun ikerkuntzan, lingua franca esan dugu. Bai, lingua navarrorun ere ikerkuntzan. Eta orden dekogu hemen Teresa Cabré, ez dakit ezagutzen duzuen, aipatu nahi dut, katalana. Katalanak importante dira. Teresa, dana dira importanteak, baina guretzat erreferenteak. Honek sortu du gaur egunean terminologian dauen teoria komunikatiboa. Ez da edonor, honek esaten du, hizkuntza propiotik egin daiteke ekarpen universala. Eta aurreko terminologo famatuena Eugen Wüster, oso aspaldikoa, asan askoz berrigidoa, zurrunagoa, baina gaur egunean Teresa Cabreren zer horrek aldatu du mundua, sentidu horretan, eta gainera emon diote Eugen Wüster, bere aurrekoaren nazioarteko saria berari hori egintakadik. Hau da, Pompeu Fabra Unibertsitateko irakasle bat, bikaina, gure edadekoa. Eta zer erakutsi digu, hau da importantea, zer erakutsi digu teoria komunikatiboak? Bat, hau da rigarria, niretzat politen hau da, termino zientifiko-teknikoak hizkuntza naturala dira. Berba, normal egiten dugunean, inglesa badakite hori egiten, askotan dauzkate bin denominazio. Bata esango nuke kultoa eta bestia vulgaris. Hizkuntza naturala. Trukua dau, hemen, espezialistek zientzia lantzean,
aktibatzen dituztela termiko. Osea, ni espezialista naz fizikan, eta ni esplikatzen hasten naz fizikan, eta erabiltzen dut termino bat sistematikoki, eta hori geratzen da. Baina nik aktibatu dut. Sortzaile gara. Zientzilariak, ikerkuntza egitean, nola konzeptu barriek landu behar ditugu, hitz barriak behar ditugu. Eta eskubide osoa dekogu, gauzak ondo egiteko, klaro. Baina, guk aktibatzen ditugu. Orduen, terminoak jaio egiten dira espezialistek erabiltzen dituztenean. Espezialistek erabiltzen ez badituzte, ez dira aktibatzen eta ez dira jaiotzen, beraz, ez dira bizitzen. Konklusioa, espezialistek erabili behar dute, baita hizkuntza naturala ere, hizkuntza propioa ere. Horrek ez dugu esan nahi, bestea ez dutenik jakin behar. Baina horretako dago itzulpena. Eta universala dira, itzultzea merezi duten dokumentuak. Horre dire universala. Orden, guken behar dugu aktibatu gure mundua. Bien, orden, espezialistak aktibatzen ez baituzte, jaio gabe geratzen dira, eta gur benur. Bale, orduen, ikerkuntza sistema propioa behar zuen euskerak ere, eta hori ere aportatu du neurri batean ueuk. Horretan lan egin du. Ustaro sortu zuen, eta gero gunean, badaude hainbeste aldizkari euskeraz dabiltzanak, arlo desberdinetakoak. Aldizkari zientifikoa bakoitza bere arlean. Bueno, hoietan guztietan argitaratuz, ari gara katedrala egiten. Hori da asuntua. Bai? Zergatik? Ze arlo hoietan guztiak, erabili eskero, ez izatetik izatera pasatzen da euskara asko ikerkuntza. Dakit hori, astiro, pentsatu behar da, nik 1000 huelta mandizkiot honi, nik horrela sentitzen dut. Bai? Orden, euskeraz diarduten ikertzaile bilgune izan behar zan. Orden, horrelako zoro kuadrilla guztia batuen behar da. Eta horretarako asmatu zan ikergazte. Eta horregatu zabaldu zan argitarapena, zabalkuntza, eta divulgazioa, askotan divulgazioa despreziaturi dago, divulgazioa funtsezkoa da zabalkunde hori gizartean. Gizarteratzeko eta normalizatzeko. Bien, kongresoken ditu eta da, gazten arteko ikerkuntza sustatzeko, elkarren lanak ezagutzeko eta elkarrekin harremanetan jartzeko, ez pentsatzeko zoro isolatuak garenik. Bueno, eta esan behar dut gauzo bat, ni fizikaria izanik, fizikari goren mailako Feynman, Penrose, Weinberg eta beste batzuk, egin dituzte divulgazioko lan batzuk. Zoragarriak. Ez dute gutxietxi divulgatzea. Goren mailakoak. Orain ari naiz olako ueurako gauzatxo bat egiten, eta benetan zientzialari ona izan daiteke divulgatzaile ikaragarri ona. Bai, hori esan da, ja maitzera guaz, zeia falta zaizkit 5 minutu. Beraz, ia puntual garen. Erreleboa emoteko garaia. Nia sartu egin naiz. Ikusten danez, edadea daukat, eta nire unibertsitateko bizitza amaitu da. Jubilatu nintzen, eta segitzen dut bizitzen horregatik, ez nago hilda, baina irakasten saiatu naiz, nik esan nahi dut, ni batez ere irakasle sentitu naiz bizitzen. Batez ere, ikertzen alegindu naiz, ez gehiago, behar baino gitxiago, baina ni nahi nuen lingua frankan ez zitzaidan interesatzen gehiagi. Egin dote zen gauza guztia saiatu naz egitea gure hizkuntzan. Bueno, bakotxa da, emoten du alduena, besterik ez. Eta zabaltzen gozatu dut. Nire ilusiorik handiena da divulgazioa egitea. Divulgazioa eta zergatik, batez ere, ikasmaterialtan sartzen dalako. Eta ikasmaterialak oso funtseskoa direlako formaziorako. Eta nire ustez hori ikerlana izan da. Beste batzuk ez dute konsideratzen hori ikerlana. Nietzat ikerlana da. Ikasmaterial ona prestatzea. Ikas eta irakasmaterial. Eta egun horretan saiatu naiz. Bueno, eta orduan, azken batez, funtseskoa dalako hori, zera hezkuntza sistema propio
eraikitzeko. Beraz, katedralarekin bukatzeko epilogoa. Katedrala da amaierarik gabeko eraikuntza bat. Sekula ez da amaitzen. Onaino heldu gara, 50 urte, eta hemendik aurrera ez dakit ze pasatuko da. Baina, segitu behar. Bat, hasierako metafora horrekin hartuko dugu Barcelonako Sagrada Familia. Katedral izugarria. Antoni Gaudí, bitu, noiz bizi zen zen, 1882an hasi ziren lanak egiten. Bai. Hasierako planoak honezian. 82an plano batzuk, eta hartu ditut hau. Eta 1917an, hauxe esan, Sagrada Familia. Usten duzu, zoro lur eremu bat, eskasa, ez da horra txapuzero batzuk, astoekin hasi ziren lan egiten. Bueno, baina hori, gaur egunean, nok esango du ez tanik Kataluniaren nortasunaren adierazle nagusienetariko bat. Euren ondare handienetakoa. Hauxe da Gaudí. Eta Gaudik esaten zuen esaldi hau. Bueno, gauz asko esaten zituen, baina nola originala zan, banik esaldi hau aukeratu dut Gaudirena. Originalitat es tomar als orígens y aquest estan a la natura. Alegia. Originalitatea da jatorira joatea eta gainera horiek naturan daude. Niretan natura da kontu. Bai? Esaldi horretatik, Gaudik, bulego txua honetan, bituzlako bulego eskasa, hor sortu zuen bere estilo propio. Da metafora. UEU hasi gara eseresetik, hemen gaude, Martin eta gu, bueno, ez dakit inor dagoen hemen lehenengo UEU egon zan. Zu, behar bada, gu biok, eta jokin begongo ez borai. Zube bai, a ber, nortzu. Bueno, hemen txe badauk, 4 persona gauz, Balere, hombre, zer esan inke, Balere, mesedez, Balere. Horrek esan nahi du zarra da. Bueno, hori esan da, hori da. Baina gero, belaunaldi jarraipena izan duen prozesu bat da. Eta orduan, hau baino gauza universalo gorikote dago, estilo propio. Hau ikusten duzut ez da bai, ez hau Katalunia da. Hau Gaudí da. Hau gurea da. Gurea ere bai universala da. Bueno, hori da. Ni bere hori asmo hori deukot euskal hezkuntza sistemaren katedralean hori nahi nuke izatea. Ba, jausten banaz ez da zepatzen. Ez da zer galduko. Bale, eta oin pasatzen dana, guk ere badaukogu obratxure bat eginda. Hau da, Markeskoa. Maravilla bat, jauregi bat dekogu Markeskoa. Eibarren, nire herria ere badana. Zure guraso, zure amaren herria, bebai. Eskerrik asko. Eta puntual, Eskerrik asko Joserra Maizu, beti da placer bat Joserrari entzutea, edukiaren gatik, diskursuaren gatik, metodologiaren gatik. Ez ahaztu, Udako Euskal Unibertsitateko lehenengo urtean egon zana, aurten ere, ari da itzultzen liburu bat, UEUrekin, aurten Iruñean grabatu ditu 4 hitzaldi, ez galdu, mesedez. Ikasteko, gozatzeko, edukiarekin, metodologiarekin eta diskursuarekin. Ia zer pegatzen zaigun hori entzun da. UEUren ondare handiena zein da, giza ondarea, personak. UEUk formalki definituta dago, irabazi asmori gabeko erakunde bezala.
onura publikoko aitormena duena, kultura elkartea. Baina importanteena da oinarri sozial hori. Eta zein da euren oinarri soziala? Bueno, momentu honetan 1.200 bazkide gara. Eta guztio dauzkagu ikuspuntu sortzaile, parte hartzailea buruan. Eta ez hori bakarrik, atzetik daude beste 1.000 persona batu egiten direla komunitate horretan. Proiektu honekin bat egiten dutenak. Eta 1.000 dira. Ez dira 1.200 bazkide bakarrik. Gehiago dago atzetik. Eta horiek dira gure euskarri. Eta guzti horiek ekarpen bat egin dute 50 urtetan. Eta fisika da, hemen 1.200 ez direla sartzen. Ez da 1.000 horiek hemen ez dira sartzen. Orduan, guztiei eskerrak emoteko prestatu da bideo bat. Eta bideo horren bitartez ailegatu nahi dugu 1.200 horietara eta 1.000 horietara. Benetan, arsazue guztiek honako bideo hau zuretzako omenaldi gisa.
Bueno, errepikatzen dugu, baina zaila da 50 urte iruditan, pertsonak, hasierak urteak, zuzendariak, jakintza lor guztiak, argitalpenak, jardunaldeak, kongresuak, artizarra, inguma, saiatu gara, material izugarria dago, gure txikitasunetik eta egin dugu, eta, bueno, saiatu gara, barruan geneukan, bai pertsonei, alorrei, jarduerei eta tartitxu bat eskaintzea, eta, bueno, txalo handi bat, zuentzat, euren katebegiak izan zareten guztioi, egin duzutenaren gati, gaudenak hemen zuen gati gaudelako, eta etorriko direnak, gugati beba, ez da? Eta, bueno, kepasada sola ja jarri da, zuzendari bihurtu da, ja zuzendari omendu bihurtuko da. Eta, bueno, baina holtzan ez dut bakarrik egon, orduan nire gana, igo dadin, deituko dut Koldo Garzia. Koldo Garzia Etxebarria. Bera genetista da. Baina gaur egun guko talderagileko kidea, eta talderagileko kide bezala alor askotan diardu ardura maila ezberdinak hartzen, baina batipat, 50. urteurrenaren plangintzaren arduraduna hori dela 2 urtetik, ze ona iristeko 2 urtetan lanean gabiltza. Beraz, zatoz nirekin, Koldo? Eskerrik asko, Ane. Eskerrik asko. Kaixo, niretzat ohore bat da eta plazer handi bat da hemen egotea. Esan duzu bezala 2 urte daramatzagunetan lan egiten eta polita agertzen ateratzen zaigu. Eta, kontua da, omenaldi bat egin nahi digula eskidetza guztiari, baina ez gara hemen sartzen. 1400 pertsona ez gara gelan sartzen eta holtzan hemen gaudenak be eskinateke sartuko. Orduan, pentsatu duguna da, honena dela omentzea zuzendariak izandakoak. Direla gure bazkideen ordezkaririk onenak. Enbaixadoreak. Hori da, finenak dira, ez? Bere lana, bere jakinduria jarri dute proiektu honen alde, eta hori da egingo duguna. Hona etortzea eta eurak, eurei omenalditzo bat egitea, denoen omenaldi moduan. Oso, no. Bueno, saiatuko naiz ez unkitzen, ze aurrera joan ahala, bide bat abestia eta zuzendariak eta oroigarria eta orduan, banan-banan, hau ja komunikaziotik horrela azaldu digute, horrela egin behar dugula, ez da, Koldo? Banan-banan deituko zaituztegu, guztioi kronologikoki, eta, bueno, nahi izan ez gero, esan didatenez, hitz batzuk esateko aukera izango duzue beti ere laburrak baldin badira, eta, zuetariko guztiei, emango dizuegu, Antxono Lariagak egindako irudia. Oparia hori izango da, ez da, Antxono Lariagaren, gure guztion ueuko proiektua osatzen dugun guztion eskerronaren adierazle. Baten batera apurtzen dugu? Soberan uste dut biero darela. Esan bezala, Antxono Lariaga, hasierako urte horietan ere, uste arte ikastaroen arduradun ere izan genuela, eta orain dela 25 urte urrenaren oroigarri irudia ere bere ardura izan zen. Orduan, 25 urte horiek irudikatu zituen erromatar izkietatik, garrantzia horri emanez, eta oraingoan ere, 50 zenbakia erromatarrez izkiaren buelta horretan irudikatu du, irudi ederrau, ez da? Zuen izenak esan aurretik eta oraigarria jaso aurretik, Antxono Lariagak eskaturik ere hitz batzuk beraien hitzak direnak eta saiatuko naizela, ozen eta ondo ahoskatzen. Labe, labegerie, laboa lertxundilete, labirinto, laborantza, laborategi, labur. Lagun laiko, laktosa, lamote, landare, lankidetza, lanpostu, laino. Lapitz, larrualdi, laser, latitude, latxa, laurden, lern, lege, leizi, lekuko, lema, lenguaia, lepidoptero. Lerro, letra, lexiko, libera, liburu. Lirika, litio, litro, lizar, logaritmo, logika, lokarri, lore, lorratz, luma, lurralde, luze, luzoker, lagin. Ele, dunak. Organikoa, bizia, sendomalgua, enbortua, adar berritua, lurrartua, landua, zaindua, bihotza, enborraren erdian, sakondua, 50. Ele, loratuak.
pertsonolaria garentzat, txaloa, claro. Bueno, seguru unkituko naizela, unkitu ingo naiz. Hori da. Eta ni emozionala, hori beti izatu, eta emozionala gara. Venga. Bueno, esan dakoa izena bizenez, deituko zaituzte. Lelena, Manez Goyenetxe Txamendi, 1973-76 bitarte izan zen UEUko zuzendari eta tamalez, bera, ez dago gure artean, baina bere izenean, Xexil Gaior. Manez Goyenetxe Kultur Etxeko ordezkaria etorriko da. Hori da, hitz batzuk esatean nahi baduzu, erdira, eta gero argazkitxoa hor. Hori da eskaleta, Bai. Mil esker, Manez Goyenetxe biziki importantea da, eta angelun nahi dugu omenaldi bat egin berarentzat, eta kulturetxea bere izena eman dugu. Martín Orbe Monasterio, 1976-tik 83 bitarte UEUko zuzendari izan dakoa, mesedez, txalo beroat. Bai, bueno, Baleren, Bakaikoa Zurmendi, 1983-tik 87 UEUko zuzendari izan dakoa. Bueno, zorionak eta eskerrik asko 50 urte ez dira egunero betetzen eta jarraitu oraindik katedrala egiteko falta delako eta aurrera egin behar dugu etengabe. Eskerrik asko. Iñaki Irazabalbeitia Fernández, 1987-tik 91 bitarte UEUko zuzendari izan dakoa. Bueno, mi esker, ezer baino lehen. Egia esan, beti izan dut. Izan dut, EU izan dela nire bizitzan politetoko bat. 1986an urbildulitzera hartan, Kusmari Bandesek eraman da. Hartatik, ez dakizan bat urte, 2002an uste utzi ditula azkeneko ardurak izan ditunak taldera gehiago egun, tartean zuzendari. Eta beretan estematzen dut, 1987an 30 urte osta beteta zuen gazte arroskari
konfiantza eskin zioten ueko kide guztioi batizeki Martini eta Balerin errotikan langintza horietan ibili zirenei. Eta egia esan asko eskin dit ueuk, asko eman dit, lagun asko ditut eta asko ikasi dut. Mila esker. Eskerrik asko, Iñaki. Kepa Altonaga, sustatza, 1992 eta 96 bitarte uguko zuzendari izan dakoa, mesedez. Eskerrik asko. Telefonoz esan zidaten ez dela protokolorik egongo. Eta berba bat prestatzeko, ez 50. Orduan, bidean egonaz bueltaka, pentsatu dut, humus esatea. Mila esker. Eskerrik asko. Bueno, urrengoa Mikel Aizpurumurua da, urrengo zuzendaria, 1996-2000 urte bitartekoa, justu ni 97an sartu nintzen nuen maiatzean, 25 urte urrena betetzen zan higian, eta guzti hauek, eta Mikel zan orduan zuzendari eta guztiak ezagutzeko parada izan nuen, Mikel ezin izan da gaur etorri, baina bere ordez Gidor Bilbauk hartuko du oroigarria. Bueno, ikusten duzue, jaran gizonezkoak gaudela, eta justu zerak Mikelek honi buruz hitz egitean aipatu zidan gauza bat aipatu behar dut, eta da, bera etzen ondo akordatzen, justu aneri egin ziotenean lehenengo elkarrizketa sartu ez sartu, nor onartu behar zen, norretzen onartu behar, eta anek aurtu zuen impresioetako esan, zer egiten dut nik hemen gizonezko hundi bizardu nauen aurrean. Eta ikusten ari gara, naiz eta zuzendariak gizonezkoak izan, indarra anerekin, eta ane bezalako beste askorekin emakumek ere izan dutela hasieratik, eta seguruenik idazkaritza nagusian ikusarazi dela baita hori azkenengo 25 urteetan. Mila esker Gidor, eta zure hitzako lan eta unkitzeko aukera askorekin, Mari Carmen Mendikari, patxa handi bat, gaur ez da gurekin. Mikelakin hasi, baina 2000 urtean Xabier Isazirekin hezkuntza prozesu handi bat hasi genuen, elkarrekin niretzat oso garrantzitsua izan zana, nire bizitza profesionalean, eta Xabier Isazi Balantzategi 2000-2004 urteetan uguko zuzendaria. Egunon, eskerrik asko. Egia da, neska gaztea, niri tokatu zitzaidala apostu egitea idazkari izateko eta zoragarri izan da. Orduan, eskerrik asko. Ni bakarrik izango dut azken webserien agertzen dena bekadunarena eta lantaldeko itziarrek esaten zuena fuerteago, U-E-U. Bueno, bani beba, irrikatzen emakumeak egoltzara igotzeko nirudakaraz, abestian atzetik, da posten hau horrek bebai, Aizpea, Leizaola egaina, 2004-2005 urtean, guko zuzendari izan dakoa.
Bai, mila esker eta zorionak denoi, hemen gauden eta ez daudenentzat ere. Nik aipatu nahi nuke, 89an ezagutu nuen UEU, hemen fondoan dagoen Edurne Alegria Baionako fakultatera etorri zanean, barkatu bai, euskal ikasketetan ikasle ginen noi aurkeztera UEU, eta urte hortan bertan izena eman eta Larraonako ifrentzua ezagutzeko aukera izan nuen belaunaldi horietako bat naiz, eta gauzak asko aldatu dira, baina nolabait ere orduko giroa edo espirituak jarraitzen duela ikusteak pozten hau. Urrengo emakume indartsua Lore Riondo Korostola, 2005-2010 bitarte UEUko zuzendari izandakoa. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei. Nik hitz bat baino esaera bat, askotan errepikatu dutena, ezina ekinez egina. Eta borobila badirudi ere, amaitua badirudi ere, Joserraren katedrala bezala, etengabean jardun beharrekoa delakoan. Eskerrik asko guztiei. Eskerrik asko, Lore. Bueno, urrengoa Karmele Artetxe Sánchez lehengo gainera langile izan zen eta gero zuzendari bilakatu zen. 2010-2014 urtean UEUko zuzendari izandakoa. Esaldi bat esan digute, komentatzeko, UEU zer dan niretzat, eta nik pentsatu ernekien, baina abentura hitza etortzen zitzaidan. Abentura akademiko handi bat, eta uste dut nirea eta beste askorena ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Karmele. Bueno, Iñaki, ez dut esango zer, ze asko esango nuke, orduan. Iñaki Alegria Loinaz, 2014-2018 UEUko zuzendari izandakoa. Ni mila esker denei, proiektuak aurrera eramaten laguntzagatik eta bereziki lan taldeari, Madikazmen, Nekane, Ane eta gainontzeko guzti. Eta azkeni zer esan, nire azken urteetako ez dakit, dantzarik idea. Kepa, Sarasola, Gabiola, mesedez. Eta mikrofona. Bueno, nik asko hitz egin dut ja, esaldi bat eta kapikua. UEUkiden nortasuna adierazteko. Ni ere, UEU, erein. Jale argazkia atarako dugu, bai? Aurreratu mesedez.
Humusa. Eskerrik asko, Martinek zehoz esan nahi da. Arratsaldeon eta eskerrik asko dan hori. Kontu da, ni apaiz izen arren, nire destinua zen koagutore eta eskolako irakasle. Eskola profesionaleko irakasle. Eta bueno, orduen antxe gara honituen nire urterik posgarrienak, betegarrienak niretzako, eta benetan bani eskartutenago, han ikasi nuen guztiarekin. Niretzako eskola eta eskolako jenti izan irakasle ni euretzat baino gehiago. Besterik ez. Asko. Bueno, poliki bagoaz aurrera, sarrera, kokatu dugu, hemen gaude, bideoak, hasierako urte horietara eraman gaitu, egindako bidea, behin eta berriz aipatu bezala oparoa izan da, baina ez dugu iraganean ero geratu nahi, aurrera begira ere, jarri nahi gara, eta hurrengo 50 urteetan zer izan nahi dugun, eta egin nahi dugun, horretaz, ere, hitz egitea, gustatuko litzaiguke, solastea eta amestea, ezta? Eta horretarako, ni ere eseri egingo naiz, eta horretarako etorriko dira gure hiru gonbidatuak. Zatozte ona Xabier Isasi, Polin Gel eta Idoia Torregarai. Hau ez zegoen prestatuta. Ez zegoen prestatuta, Bigarrengo mikroa nun dago, Ane, Mercedes. Hemen ja etxian bezala. Zuentzako bana, bai? Edo nik pasako izuet, izan ere ni galdetzailea izango naiz. Eta gainera, ni ez nago gaur asko hitz egiteko, zeren hau antolatzea kosta zait, eta gainera unkituta nago, Ane baino gehiago, beraz? Bueno, batzutan zalantza bali madakazue egun oraindik kate begiak, hemen gaude, Hemen gaude, eta badatosti baita ere, beraz? Ongi, hasiko gara, beraz? Nahiko nuke baita ere, ondoren bertsolariak ere izango ditugu, eta tartetxo bat beraiek ere izan dezaten, eta gero mokau bat hartzera joateko tarteare egiteko. Beraz, Anek esan duen bezala, ez gaude bertan goxo geratzeko, hori UEUko estiloa ez da, beti gabiltza, gure utopiak, gure kimerak hoien bila, ez da, beti. Eta horretarako, hemen ditugu gure bi gonbidatuak, alde batetik badaukagu, hemen, Polin, altuena dana, izango dana, Polin, bera, zuzenbide publikoan torturaren gaineko doktore tesia prestatzen ari da, edo, Atxurrialdeko Unibertsitatean, eta Bordeleko zientzia politiketako irakasle zara, edo ibili zara baita ere, lanetan. Horretaz gain, UEU ezagutu zuen, okerrez badago guk ere bere ezagutu genuen Iker Gazte Kongresua Baionan antolatu genuenean, eta begira, gerozti fitxatu egin dugu, eta momentu honetan UEUko talde eragileko
kidea da, eta dagoeneko nabarmentzen ari da bere ekarpena. Hori, alde batetik. Eta hemen txikigo, hemen bajugo dagoen honetan, konfiantza bakizu zer dan, Xabier. Berak ere ni kontratatu nindutelako, bai Mikelek eta bai berak, ez da? Goratzen zea galdetu zidanean Mikelek, baina zu ikusten alduzu zure burua jendea gobernatzeko. Bueno, hortxe utziko dut, Beraz, pixka bat, nola aurkitu zinezte lehenengo UEurekin, kokatuko gara pixka bat, nik lehenengo aurreratu dizut, spoiler egin dut, baina Xabier, lehenengo zure, laburrean, badakigula zer dan, Bai. Nik lehen izan dut. Hemen ikusten da denborak nola apaltzen gaitu. Mailak eta maila daude. UEU, ez dakit. Askorentzako bizitza proiektu bat, uste abentura esan duela, horrela ikusi izan duen. Eta gero engaiamendua sortzen da, eta Joserrak aipatzen du. Nik uste hemen biografiak egiten ditugula. Deskolonizazio prozesu bat izaten da. UEU kolonizatu egin du bere esparruetan, Iruñan, Larraonan eta eremu guztietan. Horla ibili gara, sortzen, eta niretzat hori izan da. Sortu eta birsortu. Eta tartean, pertsona bezala hasi gero apaltzeko. Bai, Idoiak arrazoin zuen ikergazten ezagutu nuen UEU, ikerlari gazten kongresuan, beraz, baina Baiona baino lehenago Iruñan izan zen 2017an. Eta gero sartu nintzen Baionako antolakuntza pixka bat, baina hori da ikerlari edo gazte etxo bezala sartu nintzen, eta gero segitu nuen bidea. Osongi, katedralaren eraikuntza, beti etengabekoa dela esaten dugu, eta 50 urte bete ditu UEUk, eta gure ametsa, gure misioa, dela Euskal Unibertsitatea sortze hori, oraindikan ez dugu lortu. Hori ere esan behar da, ez da? Ez dugu lortu. Zuek nola ikusten dezu, ez da? Ze funtzio dauka eta UEU momentu honetan? Gizarte honetan, behar bada batzuk gogoratuko direlako, Larraonako garaietan, edo hasierako garaietan. Gaur egun, UEUk ze arrazoi, ze zio dauka, bertan hemen egoteko? Bizirik irautea, nik esango nuken. Gasteizko Santa Maria katedralean oso elizkoia gara, Martin? Egin zuten obrak berritzeko egin behar zutenean eta jarri zuten obratan irekia. Eta nik uste hori dela UEUren patua. Ez da Euskal Unibertsitatea obratan, baina irekia. Eta hori da UEU. Beti ireki egon den eta eraberritzen egon den, kondenatuta gaude bizirik egoteko. Eta nik uste hori dela alde batetik kondena. Euskal gintzan hemen ikusten du jende asko euskara bizi berritzeko bizitza etengabean berritzen ari gara eta euskaldunak garen bitartean nolabaiteko bizipoza ematen digu eta nolabaiteko zama eramateko. Eta hori dago, euskara eta hizkuntza, eta Joserrak aipatu euskara batuaren sorrerarekin batera, nola dena egin behar izan dugu. Hizkuntza hau da, estandarizazio prozesuan hitzak beti etortzen zai garapena, ezta? Joserrak sortzen zuena eta fizika, beti egon gara ekartzen eta paretak egin ditugu oraindik. Nik uste oinarriak jarri ditugula. Baina hori da, Euskal Unibertsitatea obratan, baina irekia. Eta zuretzat, ze ekarpen egiten dio zuk usten duzu UEUk, Euskal Gizarteari, Euskal Unibertsitateari, oroar? Ekarpen asko, uste dut. Jakin behar da, nik hartuko dut Ipar Euskal Herria pixkat eremu bezala hori ezagutzen dudalako gehiago eta aipatzeko ere. Euskaraz egiteko Ipar Euskal Herrian unibertsitatean ez da erresa eta oztopo handiak baditugu, ofizialtasunarena lehena eta gero deklinatzen dena, ez da, akademian eta Euskal ikastetetan aparte adibidez. Gure ikerkuntzaranak ezin ditugu Euskaraz zabaldu akademian eta beraz, UEUk zubi hori eraikitzen du eta aukera emaiten digu Euskaraz egiteko, ikertzeko eta gure
hiztegia gure jakintzak pixkat zabaltzeko euskaratik eta euskaraz. Eta hori nire ustez importanta da eta garrantzitsua da ohartzea egiten dela UEUrekin. Eta ez dela bai bizirauteko da eta egiten dugula. Ez da amets bat baina betetzen ari garena, ez? Beraz, hori importantea da. Sondo, Xabier, zuretzat zein da UEUren indargune nagusia? Zu. Dalo. A ver, metafora, zala. Zuek, hemen ekarpenak izugarria egin izan dira, ezta? Eta nik uste Jose Herrari ahaztu zaio terminologia, bera terminologoa. Nik esango nuken sortzailea eta hori, baina benetan indargunea zuek zarete. Eta batez ere nik uste jende gaztea. Eta hor dago indargunea. Hizkuntzak badu bizi berritze premia eta horiek hiztunak, eta zuek zarete. Eta eraiki egiten duzuenak, langileak arrogitik atatzen dituzenak, zuek zarete. Eta nik uste UEU dagoen bitartean bere indargunea bere baitan dago eta inoiz, konbentzituta nago, nik uste esan nuena behin elkarrizketa baten 2019 urtean Euskal Unibertsitatea izango genukela. Gero konturatu nintzen lehenagotik badagoela, ez da gure baitan dago. Eta proiektu irekia dela esaterakoan indargune hori. Idoia bera bada, baina zuek zaret indargunea. Zuretzat? Olin? Zaila da gehiago erraitea ez, bai bazkideak eta parte hartzaileak. Egia da beti adibidez sekatzen dugularik norbait itzali bat emaiteko edo beti norbait prest da, beti badaleku bat eta hori da UEUren sarea ez da eta UEUren sarea ez da orain mugatzen, handitzen ala eta hori da polita ez da. Badakigu hori indargune bat dela eta segituko duela izaten eta barne partaidetzak eta beste eragileak ere bai biztan da. Eta Xabier, eta oztopo edo ahuldadea? Ze horiek ere badaude. Ez, oztopo asko daude. Hizkuntzaren erabileran ikusten dugun. Datorren astean aurkeztuko da 8. kale Euskal Herriko kale erabileraren neurketa. Eta, bueno, ez daukat sekreto kontatzerik, gainera uste neko gorri hortik dabilela, eta bera batzordean dabil nirekin. Ze nolako zailtasuna dauzkagun onartuak izatetik, gure izana onartua izatea, hau da, eta tengabean ibili behar duguna. Oztopoak, fizikan sakabanatuta gaude, ez da, zatikatua sakabanatuta, eta lerro zuzen hori bilatu alizateko elkartu egin behar dugunak, eta norabide berean jarri denak. Orduan, nik esango nuke batzuk direla gure artean daudena fizikoki sakabanatuta eta zatikatu izate hori eta hori konpondu behar dugu. Eta gero kolonizazioa hitz egin izan da hemen, nik uste hor kontzientzia artea eta kateak haustea. Eta nik uste iparraldean azken urteotan nik uste hemen badaukagula hegoaldetik asko ikasteko. Baina oztopo horiek txikia dira, gure indargunearen aurrean, Bai, gure oztopoak ere gure alde indartsuak dira ez da, Euskararen egoera biztan da, bai Euskararen egoera erabilerarena biztan da, baina nire ofizialtasuna edo bere normalizazioarena, eta hori gure oztopoa da, baina gure UEU egiten du ere horrek, beraz, bai, gainditzen saiatzen gira, eta gero ere, bai, biztan da, errikoia da, elkarrekin egiten dugu UEU, eta hori oztopo bat da batzuentzat guk egiten dugulako, ez girako ere, ez dakit, materialki eta badira oztopoak, nik uste dut horiek behar direla aipatuz. Hoxe, esan behar ditxoiten hain itzan. Baditugu asmoak eta gero behar dira bete eta materialak dira ere oztopoak, baina ez dakit, nik oztopoak ikusten ditut, baina indargune gehiago, ez? Bai, ondo, ez, inorrek ez du lako esan zeren, noski, UEU, Udako Euskal Unibertsitatea hitza badaukagu.
Udakotik atera gara, baino kulturelkartea gara. Eta noiz unibertsitate. Hor dago, hor daude oztopo ezta? Bueno, hor botatzen den nik, pixka bat, zuek haunartzeko baita ere, daudela bestelakoak ez diela danak, Borondatea ere falta da, ezta? Nik uste dirua falta dugu. Dirua ez da problema? Zer da? Diru falta. Bai. Hori, Katalunia aipatu izan, Universidad Estío eta UOK, Universidad Oberta de Cataluña sortu zenean, eta hasieran proiektua zen UNED, Katalunian nik ez dakite lehenengo presidentea zegoenean, planteatu zuen UNEDen eskuratu behar zutela eskumena bezala Katalunian. Eta ez zuten lortu eta orduan sortu zuten Universidad Oberta de Cataluña. Universidad Oberta de Cataluña sekulako hezkuntza izan du, eta beste ikuspegi batetik Katalunian nola egiten da nazioa eta hezkuntza sistema propioarena, eta horrela sortu zuten baliabideen indarrez. Hemen txikitatik hasi behar dugu herri txintxarrak biltzen, eta nik uste hormigoia egiten ari garela, katedrala egiteko. Bai. Eta noizko, unibertsitatean nik uste, hemen nik uste asko unibertsitariak gara. Barrutik daramagu, baliabideen kontua izatea. Uste pobreak garela, pobreak baliabideetan, baliabide ekonomikoetan. Baina ni behin esan nuen, uste ez dakit, arantzarkoarekin, bai, bide barrietan hitzaldi bat zegoen, osorrarekin baian nengoen, Euskal Unibertsitatea hitz egiten genuenean, eta orduan Barruera zen errektorea, eta gizon abila zen, baina, errektorea, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea. Eta sortu zen eztabaida Euskal Unibertsitatea, eta nik han bota nuen orduan, publiko-pribatua, eta esaten nuen. Nik uste Euskaldunok dirua izan bagenu, euko kideok behintzat, Euskal Unibertsitatea pribatua existituko litzateke. Guk saiatu ginenean, Jose Miguel Balandiaran, orain ez da aipatzen, Euskal Unibertsitate proiektua lurzailen bila ibili ginen, Carmenekin eta Anerekin ere, han egiteko ez genuen lortu. Eta Mondragon Unibertsitatea sortu zen, eta ni seguru nago nire esku baleude. Nik Bill Gates ainako dirua izango banu, balego, hortan gastatuko nuke behin. Zuekin inbertsio segurua baita. Baina nik uste torriko dela. Ongi. Aipatu duzu, UOK aipatu du, oraintxe, horriñaki dakato, lasai galdeturoko dut, galdera hori. Zeren oraingo UEuren utopia egingarri hori da online, euskarazko online unibertsitatea. Hori da, ez da? Esaten digute, onaino, orain gu, saiatuko gara, hemendik, ez da? Zergaitik da, gero, nahi bezu etorri, baina, zergaitik da, zergatik da hain garrantzitsua, ez da? Euskarazko online unibertsitate bat egotea, eta gainera ez bakarrik UEuk behar bada, baina bai gidaritza UEuk ematea. Bai, online unibertsitateak eskaintzen duelako, justuki alde material hori, posible egiten du unibertsitatea izaitea, ez bortzaz beti presentzialaz izanki, baina online. Eta ikusi dugu, pandemia garaian nola garatu diren eta materialak eta nola ikusten genuen nork ezakien egiten eta zer ikasi behar zen eta nola pedagogia behar zen adaptatu online izateko. Eta onlineak ez du mugarik ez, nunbait. Eta horrek errestuko luke agian Ipar Euskal Herritik eta kanpotik ere euskaraz egiten dutenek segitzea ikasten eta unibertsitatean, online unibertsitatearen bidez eta errantzen nuen bezala, unibertsitatea ez da bakarrik fisikoa ez da, udako ikastaroetan ikergazten eta beste ekitaldi guzietan unibertsitatea egiten da ere, eta hori da jakintzarena ez da, transmisioarena, eta nola ikasten dugun, nola nahi dugun ikasi, eta unibertsitate errikoia hori da ere, ez da unibertsitate, ez da formala publikoa edo pribatua ezagutzen duguna, baina nola ikasten dugunez, nola nahi dugun ikasi, eta ze forma emaiten diogun
pedagogiari eta nole parte hartzen duten ere ikasleek eta irakasleek. Zuretzat? Online, lerroan ejertzen gaitu. Bueno, printzipioz nik uste universalizazioa planteatu egiten da, eta irekiera, eta nik uste hori behar dugula, hasieran hasi ginen estandarizazioa, nik batzez eta hasierako fotokopiak, eta irakurtzen baldin badituzue hasierako argitalpenako eurenak, hori da bai, hizkuntzalaritzaren ikuspegitik, nik uste hori izango litzateke gutxi gora bera erdiaroko hizkera. Ordutik gaur daño egin duguna aurrerapena izugarria izan da. Eta orain, online egitea gu behartzen gaitu universalizazio prozesu horretan. Eta gure barruan egon daitezken mito eta oztopo asko lehertu eta beste maila batean planteatu. Horrenik, uste jarraipena, beste 50 segurazko betiko biziko da, baina onlineen aldeko apostua aspaldikoa izaten zen. Gero, bagenuen eztabaida batzuk, euskararen normalizazio prozesua batzutan planteatu egiten zen maila gradualean izan behar zela irakaskuntzan hasierako mailatik, eta beste batzuk, agian utopikoak, pentsatzen genuela bere osotasunen hartu behar zela. Eta unibertsitatearen kasuan, eztabaida nola euskarari nola eman sarbidea unibertsitatean. Lehenengo zikloa, bigarren zikloa, hirugarren, eta batzuk esaten ez ahalik eta modurik zabalenean eta goi mailatik aukera baldin badugu, egingo du, ze horrek eragingo du besteetan. Lehen Joserrak esaten zuen, hau da, terminologia sortzaileak usten du ondare bat ikusezina dena, baina sekulako eragina duena. Usten ditugu gure hitzak, eta gure hitzekin batera gure ideiak, eta gure ideiekin batera gure izana. Eta hori atzera zina da. Gu gauden bitartean, forma desberdinak hartuko ditu, eta horietako bat izango da online. Eta online, gu badakigu, informatika saileko kidek egindako lana izugarri izan da, badakigu gure eskudakola, badakigu gai garela, baliabidea ditugula, eta gainera hor txoko bat eraiki dugu, eta erabat irekita, aldeko planteamentua nik ez dakit. Guokentze hor dago metodologia eta beti hor dago diru falta. Ados, pixka bat, aurrera begira ere, ezta, esan dugu, baita ere jarri behar dugula, eta zuentzat zeintzu dira, etorkizunera, bai gaur egun, bai aurrera begira, ueuk dituen erronka, garrantzitsuenak. Hautatu behar dira, ezta? Berriz ere, uste dut, Ipar Euskal Herriko ere muan kokatuko naizela. Bizkat, baina batzuk balio dute Euskal Herri osorako, Eta alde batetik, gazten gana joaiteko aukerak biderkatu, nik berant ezagutu nuen UEU azkenean, tesia hasten nuen, eta lehenago ez nuen ezagutu, agian kuriositate falta ukan nuen, ez dakit, baina ez zitaren iritsi. Eta nik uste dut, agian lehenagotik ere behar dugula pixkat bulgarizazio lanak egiten dugularik, agian gazten gana joan eta institutuetan edo liseoetan, pixkat ezagutarazteko horiek unibertsitatera joan baino lehen, ikus dezaten, dela UEU ezta. Bigarren erronka bat, gure partaideekin harremanak sendotzea, beti onda eta hemen badira asko eta batzuekin jadanik lan egiten dugu, Eusko Ikaskuntza Iparraldea aipatu behar dugu, Kanal Dude aipatu behar dugu aipatu EP eta abar, behar ditugu aipatu horiek, eta badira beste asko, eta ikerzentroa ere bai, anzten ditute. Baina partaidetzak importanteak dira, batzuetan alor berdinetan ari girerako eta elkar hurtzatzen dugurako. Eta elkarrekin utsuneak betetzen ditugurako. Eta azkenik, banuen azken gauza bat, agian formakuntzarena, Ipar Euskal Herrian ez dugu oraindik garatu edo hori formakuntza profesionala edo, eta hori berginuke agian
aipatu egun batez edo garatu, hori da. Hiru ziren bainan, gero aipatuko ditugu besteak agian. Bai, galdera? Erronkak, etorkizunerako erronkak. Ni etortzen zaite Lorea Agirre eta euskara eta feminismoa lortzen duena, eta holakoetan nik uste feminismoen eskutik etorri izan dira aldaketak eura eta geroari begira bide hortatik alduntze prozesua. Erronka da, nik uste zuk ondo aipatu dituzu hainbat proiektuetan, eta euskaldun bezala alduntzea eta guk gure buruaren jabe izanik erabakiak hartu alizateko. Edorneri begiratzen baldin badio eta berarekin hitz egin nuen azken aldia eta pixkat abailduta gaudela, eta galtzen ditugula gure hasierako ametsak eta hori. Nik uste hor dagoela, arragoan dago. Eta berriz ere berpiztuko da. Guk egin behar duguna hori izan du, eta erronkak da online proiektu txikietan, baina nik aipatuko nuken beste bat gu biltzen gaituena gaur, eta da gure arteko bai ikergazte eta gure arteko harreman horiek gehiago zaindu, landu eta zabaldu. Horrek egingo du, segurazko, proiektu txikiak aurrera atara alizateko, hemen edozein argitalpena izugarrizko lana izaten da, eta edozein ikastaroa, edozein izaldia, baina harreman egokiak egiten baldin baditugu, oso erraz gainditu ditugu oztopo lehen aipatu ditugun oztopo guzti horiek. Eta gorde egin behar dugula, gure xedea eta gure helburua izan den, baina zatitu gabe, eta sekula santan amore eman gabe. Aipatu du, Polinek aipatu du iparraldean berandu ezagutu zuela UEU, eta berbada gaztetxoen goana ere lizioetara eta joan berko genukela. Egia da, 50 urte hauetan ere gizartea bera asko aldatu dela, eta belaunaldi berriak, zer, zu gaztea zara, eta nola erakarri, nola engainatu ez, ezta? Engaiatu. Engaiatu ere izan zileger, baitare. Nola egin dezakegu hori belaunaldi berriekin? Nola, zure uste, zein, hori zuri, Xabier, zuri ez dizut, bueno, zuri ere bai, guan emazu, Baina, berari batez ere. Ezakit, haien gana joan nik uste dut hori dela lehen pausu ez, beraien lekura, alde batetik bada instituzioarena edo eskolalena edo ikastolena edo hori, eta bestalde ere egia da online izatearenak ere erakusten dauku pixka bat, horiek sare sozial horietan direla eta Twitter eta Instagram eta ez dut denen izena emanen, baina txiotesia adibidez eta holako gauzek agian ukaiten aldute eragina, ze divulgazioa ez da denen eskura ere, agian ez dute denen lan ulertuko, baina iristen zaie eta ikusten dute dela. Eta nik uste dut hori dela importantea, komunikazioa azkenean oraingoan garrantzitsua da, eta holako komunikazioa egin nahi dut sare sozialetan, eta horiek erabiliz. Bazakita, gian ez da ideia ona, baina... Nik uste, gaztei esan behar dugu, hemen dago froga, leku garaiena gordetzen dizkiogula. Hori egia da, Bueno, Polineko oso ondo daki, ueun sartu denetik lanian gelditu gabe dago, hori horrela da. Eta guretzat altxor batzea, hori ere horrela da. Gehiegi ez luzatzeko eta gero baita ere bertsolariei ere bere tartea eta emateko, norbaitek zerbait esan nahi balin badu, galdera bat bota, hausnarketa bat, baino ez ordu erdikoa, baizik eta, zerbait esan nahi balin badu, mikrofonoa ere zabalik duela. Kontra. Bai, jarriko dizu kontrapuntua, ez da? Bai. Bueno, hori ere behar du, gazitik eta gozotik. Esan diren askorekin aldea, ados,
bla, bli, blu. Baina gauza bitan, momentu honetan nianago oso komentzituta. Aipatu duzu, kaleko erabilera, eta holan jarri duzu aurpegi ez oso positibo, noiz egingo da gela barrukoen erabilera. Hor dago puntu bat, optimismorako, estuena, labur. Eta bi, Polin, online, beste belaunaldi ez, beste estilo batekoa naiz, ez? Sasoi batean aipatu zen online, eta gainera sartu ziren informatikakoak, ni pixka bat atzeraka egin nuen, baina bizi izan dugu pandemia bat. Eta pandemia horri esker badakigu online zer dan. Eta online da, zu jartzen zarela pantalla baten aurrean, eta berba egiten diozu eserezari. Online unibertsitatea. Hori, balakit. Ondo, hori da, ez da bai datu behar da. Amen. Bai, pasa inekiri. Pasa inekiri, hau da. Bota. Bueno, online egin daiteke ondo eta gaizki. Hori da, eta guk ondo iten deu. Eta ueuk egin zuen gauza honena, nire ustetan da, kontratatu zituen lehenengoak ez ziren izan informatikariak, baizik eta pedagogoak. Eta pandemian ikusi dena da, formazio beha izugarria dagoela, ez... Presentziala, 25 urte arte presentziala izan behar da, edo posible bada, behintzat. Baina, formazio behar izugarri dago, eta hortarako dago. Hori da, barako? Hori da? Bueno, ni ez da bai horretan ez du sartu nahi. Osondo. Ni diskulpa eskatu, ze alkatelanak itea joan bat dut. Bai, egila, bueno. Eskerrik asko guztioi, eta ondo bukatu duguna. Iñaki, eskerrik asko tortzeati, badakit presionatu zaitutela, eta eskerrik asko. Nire kontra egiten anatzia fito, eta... Bueno, guain ez dugu irik eguaren, eta nakoain iritzeiten, Kaixo, mi esker. Gogoratzeagatik, eta honi badagokio bego, lehenengo udako Euskal Unibertsitatea haietan diskursio handia izan zen mugagaben inguruan, Txillardegik eraman da. Txillardegik planteatzen zuen jatorrizkoa, berezkoa, naturala, euskalduna eta unibertsala era berean, zala, hain zuzen ere mugagabeen erabilera. Eta beste batzuk ez zuten hor garbi ikusten, adibidez Aritzelarrek. Berdin da, nik ez diota arrazori emango inori, baina mugagabe egon badago eta ueuk behar baldin badu, mugagabea behar du izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fito. Beno, txi ondo. Emakumen batek itzein behar du? Han. Eskerrik asko, Raquel, gure pedagogia sailburua dala gainera, Iepala. Bueno, ez nuen pentsatuta gaur itzeitea, baina zin naiz izilik mantendu, orduan sentitzen dut, baina ez nago ados. Leku askotan onlinea bada pantailari hitz egitea, baina egun gaudenean onlinea da pertsonei hitz egitea eta pertsonekin egotea. Pantaila baten bitartez, onlinearen ezaugarrietako bada, baina atzean pertsona daude eta hoie dira helburu beti, orduan. Sentitzen dut, baina gero kafean jarraitzen dugu. Hori da, bera gaina eredu pedagogikoan parte hartu du, gure eredu pedagogikoan, beraz, berezia da, eta txalo bat baita ere berantzako, bai horitxe. Kepantzakore bai, Kepantzakore bai. Bueno, eskerrik asko. Ez dakit, norbaitek zerbait gehiago esan, bai? Zuk, replikarak. Oianak. Justu erraiteko plazer bat dela zuekin lan egitea, lankidetzan beti gauza biziki politak bultzatzen dituzuela, eta zinez Polinekin eta talde osoarekin lan egitea oso gozoa dela, eta gaurko ekitaldia
txalo bero bat antolatzaileek eta esku txiki guztiek eta zuzendari guztieri, zeren zinez plazer egiten du hori zaitea, Euskara inbeste gozatzea eta Euskaraz ikasta segitzea. Eskerrik asko, Oiana! Oiana Zamponi bera da Ipar Euskal Herriko Eusko Ikaskuntzako kudeatzaileetako eta langileetako bat, hemen daukagu Eguzki Urteaga baitare arduraduna ere bai, beraiekin ari gara tartarika zikloa benetan polita eta emankorra egiten iparraldean, euskarazko unibertsitate mailako gaiak divulgatzeko, eta badirudi hor, erreferentzia puntu bat hartzen ari garela, ezta? Ez aldola? Eskerrik asko, elkarlanak egiten gaitu beti hobeak. Bukatzeko zerbait esan behar duzu? Kepan, gozadu, eta hemen dago, eneko, eta gela barruko erabilera, aipatu. Bai. Ez dizuet esango, ez erabilera. Ez erabilera. Bueno, hori beste. Bueno, gela barruko entzun dudanean, ez dizuet esango ze etorri zaidan, ez da. Baina, bueno, ez erabilera esaten dudanean ulertzen dut. Hori da Euskaldunei gertatzen zaiguna gela barruan ere. Ez du harrapatzen. Bueno, gero itzin. Zuetako batzu bai, esan nahi duena lortutakoa, eta hemen zikloak izaten dira, eta badago problema bat belaunaldien artean. Eta nik uste hori, bai, iztunak oso desberdinak izaten dira. Hemen edadeko pertsona Martin Orberen euskalkiak edo eta gazten euskalkiak aldatu egin dira izugarri eta hizkuntza ohiturak aldatu izan dira. Hori etorriko da. Nola nahi ere ikasgela barruan egiten dira neurketak eta izaten da kezkatzekoa. Baina nik uste hori konponduko da, errez. Bueno, hortan utziko dugu. Gero izango duzue tartea baita ere, mokauan ere, eztabaida edo elkarrizketa edo galdera, zalantzak eta iritziak emateko. Eskerrik asko, Polin eta Xabier, plazer bada, zuei entzutea eta noski zuei guztioi ere bai. Esan genuen ez genuela luzeegi egingo ekitaldia, eta beraz honetan utziko dut nire zatia, aneri pasako diot orain berriro hitza, eta eskerrik asko, guztioi berriro. Oso labur, azken txampan sartu garelako, eskerrik asko hiruroi, plazer bat izan dabe bai, azaldu behar nuen gure helburua sola zaldi hau modu informalean planteatzeko ez dala izan ere plan estrategiko bat, ez helburu estrategikoak eta ez indargune amia eta olakoetan sartzea, baina garbi gelditu da, zala belaunaldien arteko genero ikuspegi, lurraldetasun, eta zuen arteko, eztabaida, osake, helburua beteta. Eta bukaerara iristen ari garen honetan, nik jarraitu baino, hitzekin, maixu maistrak diren bi artista dituko ditugu, bi bertsolari, zuena da txanda, mesedez, oholtzara, Amets Arzaiuz eta Alaia Martin. Egun onta ongi, etorri zabaldu ongi begiak. Naizta gai hauek batzutan, ditugun maizaiegiak. Hemen dauzkagu kolore globo, patin eta aurpegiak, ospa dezagun ueu edo Brasilgo inauteria.
Eguerdion goizez hemen hartutakoi ostatu. Brasilerako sarrera naiz neri pixkat kostatu. Zuk emantzazu paisaia hori giro ritmoak prestatu. Baina hori bai ametsiarren dantzatzeko ez eskatu. Dantzatzean arlo hori aspaldi dugu zintzilik, eta hobetzeko ere ez dago gero hurbilik. Idoiak lehen argi esan du, azkar zehatzta isilik, igual kantatu behar genuke zortziko txikian soilik. Bera zortziko txikian neu ere zalantzan nintzen, baina euren arima gela hontan da kabitzen. Hasierako izpiritua, zirikatzen atrebitzen, haze glamurra urte urrena ospatzea miarritze. Hemen daude luxuaren distiragune handinak, hemen zilar argiak ta urrekarazko bitrinak. Naizta aipatu arimak eta iraultzarako pozimak, gorputz bat ere ez aldu behar, ueren arimak. Donibanen abiatu, bere amets eta solas, mende erdi bat beterik, gaur goizontako eskolaz. Ez zaitez fida akademiko profesionalen ganoraz, goizez mundua irauli eta gero kasinora doa. Esan duzu ozen esan talere ezin sinestu, konfidantza pixkatekin nahi nukelako abestu. 50 urtez hainbeste oztopo dira saiestu, ta etorkizuna ezin da utzi kasino zorten esku. Beti kezka hori baitugu geure etorkizun patuz, gehiago iparraldean eta hizkuntzan finkatuz. Etorkizuna eraikitzen da karriketan borrokatuz, eta tarteka kasinoetan ondarrak negoziatu. Ondar negoziaketak ere egin lezake on, ondoren kronometroak ipintzen badira zeron. Baina geroa egin behar da,
beraiek bezala jagon, ze bertan goxo sentitzen dira, naiz bertan goxo ez egon. Orain txikira pasaz, geure izerdiak hemen elkartu dira, gaur Euskal Herriak, tase askak kamelatu baititu erdiak, nun dauzkagu Macronen ministro berriak, nun dauzkagu Macronen ministro berriak. Dezepzio txiki bat duzu honezkero, baina zerua urdin, ta asfaltoa bero, ta ona etortzerik, ezin da espero, pasiatzen dabiltza ondartzetan edo, pasiatzen dabiltza ondartzetan edo. Ba udarak zertxo bait, badu ondartzatik ta unibertsitateak, ala jakintzatik. Ministroiek jetseta direnez atik, udan ez dute ikasten, neguan ez dakit, udan ez dute ikasten, neguan ez dakit. Ikastearen azail dago politikan, abilagoak gara tabernan kritikan, izenarekin ere dabiltzik amikan, ue ere ez da udan bakarrikan, ue ere ez da udan bakarrikan. Izenarekin sartu, nahi duzu aiama, naiz hiru inizialek, badauzkaten xarma. Hiruak elkarturik aldatzen da dana, ueuk ematen du parranda eslogana, ueuk ematen du parranda eslogana. Zuke karri alduzu, mingaina hain lodi, hezkuntzak ez baitauka nahiko kategori. Naiz eta ibiltzen nintzen ni ere gautxori, ueu izan ordez, oeo da hori, ueu izan ordez, oeo da hori. Ta hauek gu astean, zeuden jakin minez, ote gentozen geure arima sorginez. Zirika egin diegu, ez ironi finez, hau dena esan ta gero, mila esker zinez. Hau dena esan ta gero, mila esker zinez. Vale. Naiz neuronak berotan, dauzkagun gixatzen, ta orduen zamak maiz, gugandun pixatzen. Eskerrik asko handi bat zioen gixan zen, segi etorkizuna deskolonizatzen, segi etorkizuna deskolonizatzen.
bazoaz orain beste ari baten gana, hori ote zen gaur goizeko programa, barkatu espaldin badut ongi jaso dana, deskolonizatzea dator geure gana, geure baitatik hasiz badaukagu lana. Barne ozeanoak ez dauzkagu bare, eta ikasteko sarri badaukagu are, eta ez gara gure buruaren jabe, bidezidorra argi daukate alare, aurrera egitea zatikatu gabe. Gorputz berriaz edo lehengo jantziaz, eta albaldin bada geure kontzientziaz. Ez itzen arrastota mintzoa antziaz, zuk zatikatu gabe zenion antziaz, batzutan zatikatuz eta itxatxia. Hortarako laztanduz behar beste orbain, sendatzea izango da lan handien ordain. Erantziz da erantziz, aurreko denaz gain, geroa eraikiaz, hemen eta orain, albada parez pare eta bestela online. Baina wifia ere ez baitago doain, ta 5Gak uzten du horren beste orbain. Baina modernitate berriaren ordain, jendeak dio orain behar dela online, nik askoz nahiago dut hemen eta ora. Hemen ta orain eta albada ez erkin, berdin ez izan arren behintzat elkarrekin. Berdin ez izan arren aukeretan berdin, berdin denekin eta denekin atsegin, inork ere ez nasteko EH urekin. Alaia EHU ez altzen berdina. Bereizteko egin dute sarri alegina. Inoiz ni akatzen bat banaiz ba egina. Hauek atzeragotik eusten dute grina. Eta lehen planoan daukate euskara. Ni ere igorria nintzen ze askara. Eta emaena izaio pozeimi azkada. EHUko hizkuntzak noiz nahi du maskara. Askoz hobeto hemen maskara kenduta. Eta norgaren garbi asko azalduta. Ni ibili nintzen baleioan ez tulka. Asko aldatua alda zeneukan luka.
Zuk ze ikasi zenuenan kazetaritza. Bueno, esaten nuen hemen txegabiltza. Baina orain ofizio da bertsolaritza. Zean jaso nuena etzenez jakintza. Etzitzaidan iruditu oso serioa. Baina jarraitu duzu hango medioa. Eta kafetegi batzen arerioa. Kafetegiak berak zeukan balioa. Jakintzaz betetzen zen sarri hango barra. Eta orduan ara hurbildu beharra. Partekatzea inoiz ez delako txarra. Ta punteak eskatu bestei barra. Hemen inorrez dabil apunteak hartzen. Denek dena dakite eta ez dira ausartzen. Gero ez aldu inor kontrol bat pasatzen. Olalo hartzen dute eta itxuraz hausnartzen. Mundu konplikatua ezagutzarena. Heldu zitzaigun horra joateko orena. Edo non topa leike hori da problema. Asko dago kanpoan ta hemen barrena. Ezkara hasiko orain putzu sakon hortan. Besterik gabe egin nahi dugu bertxotan. Bukatu genezake bestela borrokan. Mokadu bat hartzeko baita biltz asmotan. Tripa zorriak ere entzuten baitira. Jendea mehatxuka hor daukat begira. Hemen dena beganote dute tira. Bagora mokadua eta ueu biba. Hori izan ziteken azkenengo agurra. Baina etzara izan nahi bezain laburra. Orain ariketa batzuk duzu xamurra. Ba ez dut bukatuko uta urra. Beraz bukadezagun pixkat duinago. Balaia nola egin gogoetan nago. Naizta sentitu garen bitxita arraro. Bete ditzala 100 urte talbada gehiago. Poz bat izan da gaur izatea, zuek denak parez pare, wifirik gabe edo wifiaz, baikara elkarren sare, badago nahiko borondateta, bada nahiko kalidade, segi eztabaidan, segi hizketan, sena eutxita alare, eta albada bide horretan, umorerik galdu gabe. Umorea izan litekelako beti arma borobila, eta ueu alternatibak bilatzen beti abila. Kontzientziaren zutabetan, etorkizunen znabila, nola bukatu zer esan zuei, horra mezu bat isila, gure herriak dauzkan negutan, segi udararen bila.
Bueno, hainbai baietz bukatuko dugula eta aipatu duten mokau hori jatera joango garala, eskerrik asko guztiei etortziarren bukatzen dugu 50. udakoen irekierak italdia, baina ez zaztu 50 hoien atzetik, edizio, udako edizio, borobil, berezi eta betea prestatu dugula. Gonbidatuak zaudetela danak bertan parte hartzera, mokaua irten eta ezkerraldean dagoen erakusketa gelan, ez? Aizkietatik gora. Bueno, aurkituko dugu, ez? Eta jarrituko dugula, elkarrekin lanean, gu zue barik ez garala ezer, eta praktikatu uegu. Eskerrik asko.